Kaixo, Carlos Blanco Sánchez naiz, Lasartekoa, Donostin jaio nintzen. Nire gurasoak Extremadurakoak ziren, eta nire etxean beti hizkuntza erdera izan da. Nire lehen harremana euskararekin izan zen ikastolan. Beti etxeko hizkuntza erdera izan da, baina gero ikastolan ikasgai moduan sartu zenean euskara arloa, orduan han hasi nintzen lehenengo hitzak esaten eta ikasten. Nire amaren ideia bat izan zen, institutuan, ereduan sartzea pixkat sakonago euskara ikasteko. Hasieran zaila izan zen, gogorra, zergatik euskaldunekin nengoen eta ez nuen ezer ulertzen, baina gero azkenean moldatu nintzen eta oso ondo ikasi nuen. Eta gero galdu izan nuen. Zergatik ikasketa bukatu eta gero lanean hasi nintzen eta nire bizitzan beti dena erderaz izan da. Nire lehenengo alaba jaio zenean, konturatu nintzen euskara behar nula hitz egiteko. Aurreskolan hasi zen, eta irakasleak bera umei euskaraz hitz egiten zioten. Eta nire ere bai, elkarrizketak edo berarekin hitz egiteko euskaraz hitz egiten zidaten. Baina ni konturatu nintzen ezin nula euskaraz mintzatu. Orduan erabaki nuen, hartu nuen erabakia euskara ikasteko. Eta hortik orain arte, euskara dago nire bizitzan sartuta. Euskalteguko esperientzia ona izan zen, alde batetik ona eta bestetik txarra. Alde oso ona, asko zabaldu nuela nire euskara hitz egiteko modua, hizkuntza, baina gero ikasteko esfortzu asko egin behar izan nuen, lanetik atera, edo gau ez nengoen eta puten nintzen iralo egin gabe, orduan kostatu egin zait ikaste euskara euskaltegian, baino pozik nago, oso pozik ahaztuta nukan euskara hori lortu dela berriro berreskuratzea eta nire bizitzan sartzea berriro. Orain nire realitatea euskararekin konturatu naiz nire bizitzako partea dela. Nire alaba ditut, bat 9 urtekoa eta bestea 5-koa. Orduan, bakoitzak bere lagunak ditu eta askok dira euskaldunak. Familia horiekin gaude eta gure hizkuntza euskara da. Beraiekin euskara egiten dugu lagunekin, orain gure lagunak dira. Lehen zer hitz egitea, ezerrez hitz egitea. Eta orain hola hitz egitea, niretzat da postazun handia. Asko mandit. Esan duan moduan, ateak zabaldu dizkit, jende gehiagorekin harremana izateko. Ondo jakin da euskara, jai guztietara saiatzen da eskuten, nola dena ulertzen den, gustatzen zaigu euskarako ere bai ekintzetan parte hartzea edo ikustea, esan duan moduan antzerkira joaten gea euskaraz, umeak ere bai entzuteko, edo zinemara, edo zirkura, hauden ekintza guztiak euskaraz, saiatzen gara joaten umeekin, familia, saiatzen gara. Orain saiatzen ari naiz, joaten naiz ambulategira. Normalean hasten badira egunon euskeraz beraiek, ni euskeraz jarraitzen dut. Askotan batzutan bildurra sartzen zait lotxa, ez lotxa, eta erderaz batzutan hasten naiz eta gero momentua badago, euskaraz hasten naiz egiten, baina saiatzen naiz dei bat egiten badet eta kaixo euskeraz hasten badira, ni euskaraz jarraitzen dut. Emaztearekin kostatzen zait, ezagutu nuen dera erderaz hitz egiten, orduan kostatzen zait. Saiatzen gara umekin gaudenean, saiatzen gara gure artean, denon artean,
euskaraz hitz egitea. Zehazka kantak edo txikian zireneko kantak, beti abestu diegu edo jolasean daudenean soka salto egiteko abesti daude eta orduan abesten diegu eta ikasi dituzte. Lehenengo alaba, ikastola nazterakoan ezagutu nun, proiektu polita iruditu zitzaidan eta egon gara parte hartzen Gurasolandian, beraiekin, alaba handiarekin eta ere bai orain bertan gaude ere bai parte hartzen txikiarekin. Eta baita ere egon nahi urte batzuk gurasotegin. Zehazki 3 urte. Hasieran lehenengo urte bat egin nun, asko gustatu zitzaidan, asko zabaldu nuelako euskara, eta bigarren urte bat egitera animatu nintzen. Beste urte bat egin nun, gehiago zabaltzeko euskara, eta azkenean ere bai titulo bat lortu nun, B2, nahiko titulo ona da, ez dut behar lanerako, ez ezertarako, baina ilusioa egiten zidan azterketa batetara jutea, saiatzea ondo egitea, eta kasu honetan gainditu nun, eta niretzat posta 6 handia da.